Otsailaren 24 manifa handia arrostegiaren aurka. Dagoeneko, jakin badakigu, 80% birziklatze tasa lortzea posible dela. Horretarako, bitartekoa jarri eta borondatea izan ez gero. Modu honetan, zabor nahasi ugari sortzea ekidin genezake. Geratuko litzatekeen apurrarekin, errausketa ez den beste irtenbide bat bilatzea posible izango genuke. Eta ez Gipuzkoan egin nahi duten bezala, erraustegi toxiko bat inposatu eta 35 urtetan ordaintzen egon behar izatea. Gure eskaera berresten dugu. Zubietako erraustegien obren geldialdia eskatzen dugu. Eta gauzatu dezatela lehen bailen Gipuzko osoan hondakin bilketa eraginkorra. Tokian tokiko berezitasunetara moldatua, baina birziklagarriak eta konpostagarriak diren hondakin guztiak bildu daitezela. Energia horiek hondakin bilketa eraginkorrean jarriko balira, erraustegi toxikoaren inposaketan jartzen diren bezain beste, dagoeneko helburuak lortuak izango genituzke. 80% jada ailegatuko ginateke. Ormaiztegin 188ko 2017ko abenduko datua, 2017 osoan 189ko batazbestekoarekin bereizte tasa lortu bazen, beste edozein udalerritan ere lortzea posible da. Logika simplea da, edozein herri edo hiri auzoz osatua dago, eta praktika frogatzen du 188a bereiztuta birziklatzera eta konpostatzera bidali daitekeela. Praktika hori biderkatu daiteke beste edozein lekutan eta emaitza horiek lortu. Beraz, aitzakiak bukatzen ari zaizkie populazio handiko eremuei, non birziklatze tasa apalak dituzten eta bizi diren biztanle kopuruagatik urtean izugarrizko tona zabor nahasi sortzen duten. Azken datuen arabera, Donostiak 288,80 kilogramo zabor nahasi sortzen ditu biztanle eta urteko. Modu berean, eta adibidea handitu eta gaindimentsionatzeagatik, erraustegia dagoen moduan, herri ez gain, gaur egun mankomunitateka ere emaitza paregabeak lortzen ari dira. Aurreko adibidean aipatu bezala, edozen herri edo hiri handitan lortu daitekeena. Sasietako mankomunitatean, 175ko tasa lortu zuten 2017ko abenduan. Eta Debagoienak, 178,71 data berdinean. Beraz, esperientziak badaude, emaitzak bikainak lortzen dira, eta horretara jarriko bagina, emaitza oso onak izango genituzke inolako erraustegi toxiko eta xahurtzaileren beharra izan gabe. Hori da exigitzen dioguna Gipuzkoako Foru Aldundiari. Jarri ditzala indarrak emaitza horiek lortzen, eta ez alferrikako azpiegitura kutxokor eta garestia eraikitzen. Lehen da bizi lortu 180 eta ondoren ikusten dugu zer egin geratzen denarekin, baina ez alderantziz. Honekin batera, goraipatu nahi dugu 2017ko martxoan plazaratu genuen alternatiba guztiz bideragarria dela eta hemen adierazi dugu guztiarekin batera agintariek entzun gaitzaten hurrengo otsailaren 24an manifestazio handia antolatu dugu Donostian, 5 herrietan Gipuzkoa plazatik hasita. Manifestazio honetako puntu garrantzitsu bat herritarrak izango dira. Hondakinak ondo bereizi eta egin beharrak txukun gauzatzen dituzten horiei ahotsa eman nahi diogu. Ondo egiten dutenak eredu dira eta nagikerian ezkutatzen direnei deiadarra egin nahi diogu. Bide batez, aipatu nahiko genuke Europako Parlamentuak pasaden 2018ko urtarrilaren 17an erabaki zuen erraustegiei ematen zaizkien dirulaguntzak oro ezabatzea. Erraustegien finantziaketa iturri nagusia kolpatuz modu honetan eta justizia eginez. Izan ere, baliabideak erretzea inoiz izango birziklatzea. Albiste hau, erabaki hori izan daiteke erraustegien finantziazioari dagokionez. Azkenik, gure babes osoa adierazi nahi diogu, Lasarteko Landaberri ikastolako irakaslei, Hezkuntza Departamentutik jaso duten adierazien askatasunen aurkako erasoaren aurrean. Erraustegia 500 metro eraikitzen ari dietela eta adierazi zuten kezka pankarten bidez, departamentuak kentzeko agindu baitu. Hola, no, hacen sí.